Donostiako estudiora batu zaigu azalpenak eskaintzeko Garazien Donegi, Elhuyarreko Zientzia Unitateko koordinatzailea. Egunon eta ongi etorri naiz irratira. Egunon, mila esker. Hedabideren izena argia da eta jakin nahi dugu, baita ere Elhuyar zientzia zer izango den eta bertan zer topatuko duen publikoak. Bueno, azalpenak aurrea azalpenetan esaten zan bezala, zientzia eta teknologiari buruzko eduki sorta eta formatuan hitzetako edukiak topatuko ditu. Eta batez ere, begirada sozial horrekin edo gizarteari ere lotuta, ez da, zientzia eta teknologia hori, aurrerapen horiek, gizartearekin lotzeko asmoz dator hedabide berri hau. Eta hor, formatuari dagokionez, testutik harago doan hedabidea ere izango dago. Bai, azkenean ingurune digitalean sortutako hedabidea da, ezta, badu ere bere papereko atala, baina, testu inguru digitalak eta bertan dauden kontsumo ohiturek eta formatuetan asko pentsatzera eraman gaituzte, eta hor ikusi dugu joerek esaten dutena, dala jendeak kontsumo hori geroz eta denbora laburragoan egiten dula, nahi izaten ditula azkar edo erosoago edo kontsumitu daitezken eduki motak ere, baina guk horiek guztiak eskaini nahi izan ditugu, adibidez erantzi ditugulako bideo vertikal formatua duten atalak, edo inkesten atalak, edo efemerideak, laburragoan kontsumi daitezkenak, baina egia da zientzia eta teknologiari buruz ere beste hainbat gauzetan eman nahi izan diogula sakonera gehiago eta patxada gehiagoz eta irakurtzeko edukia ere erabiltzaileari, eragiten duelako askotan, hausnarketa berrietan eta zer etor daiteken horri begiradatxo bat emateko aukera. Hor berezegi akaso unibertsitate munduari begiratuz gero, hor dauzkagu aldizkari zientifikoak, artikulu zientifikoak, aldea gongo da Elhuyar zientzia eta alako formatu tradizionalagonen artean? Bai, nik uste dut oso desberdinak direla formatuak eta mundu akademikoak edo ikerketa munduak batez ere argitaratzen du normalean journal deitzen diren aldizkari espezializatuetan, eta aldiz gurea beti izan du da nolabait zientzia mundu horren eta gizartearen arteko zubilana egiten duen hizkuntza eta edukien mota bat, ez da inolaz ere akademikoa eta hain jasoa, hain zehatza, hain teknikoa, baizik eta guk hizkuntza guzti hori ekartzen dugu egungo hizkuntzara, kaleko hizkuntzara, edonoren hizkuntzara, eta saiatzen gara aurrerapen horien berri ematen edonork ulertzeko moduan. Eta aldea handia da. Egin beharreko lan horretan, zubilan horretan ere erronketako edo egin beharretako bat da zientzia bera euskalduntzea? Hori erronka handia da. Elhuyar hain zuzen ere hortik jaio zen, duela 50 urte baino gehiago, hemen Donostiako unibertsitatean ikasketetan hasi ziren ingeniari eta kimikari batzuk, nolabait erakutsi nahi izan zuten zientziaz ere aritu zitekela euskeraz, ezta? Euskera bazela zientziaren hizkuntza ere, eta gaur egun hori garbi dago, ezta? Begira Euskal Herriko Unibertsitatean ikasketak euskaraz egin daitezke eta nola ez, komunikazioa euskaraz egin daiteke, baina oro har mundu globalizatu honetan ikerketaren eta ikertzaileen arteko hizkuntza gehienetan ingelesa izaten da, eta guk gure hizkuntza minorizatu horri eusteko guretzat garrantzitsua da halako webgune eta eskaintza bat izatea hemen gure hizkuntzan sortua, gure hizkuntzarentzat garatutako teknologiak ere integratzen dituena, itzultzailea elean hiztun bat badauka, Elia izenekoa, eta hori adibidez, gure edukiak, euskaraz sortuta dauden eduki horiek 6 hizkuntzatara itzul daitezke, baina hor dagoen tresna hori dago prestatuta, doituta euskaraz, jatorrizko euskarazko horri ondo emateko ordaina beste hizkuntzetan, gaztelaniaz, frantsesez, ingelesez, katalanez eta galegoz. Eta hori beste itzultzaile batzuk ez dute egiten, horregatik guk esaten dugu bertako gure teknologiarekin egin dagoela, hemengo begiradarekin da euskeratik egina. Orain artean, Elhuyarrek ere divulgazioaren lan mardula egin du, horre abia puntu ere bada, 25.000 edukitik gora badaudela. Zergaitik ikusi duzue hedabide berri hau sortzeko beharra? Orain arte genuen edukiak agian gehiago
bueno, biltegi izaera edo nolabait Wikipedia baten antzeko izaera hartzen zuen, eta ikusi dugu hor aldaketa bat egin beharra gizartera gehiago gerturatzeko, ezta? Eta edabidea aktualitatearekin gehiago lotu, jendeari iritzia emateko bideak eta ireki nahi izan ditugu, malgutasun gehiago eskaini, gero eskaini nahi izan diogu erabiltzaileari ere, hori, beraien irizpide kritikoak eta sendotzeko adituen artikulu, baino iritzia bustitzen diren artikuluak, ezta? Guk ez Elhuyarretik badaukagu ikertzaile sare oso zabalarekin, Euskal Ikerketa Sare zabalarekin harremana, eta orduan, ikertzaile aditu batzuei eskatu diegu mesedez, ea, beraien ikasketa eta arloetatik, baino, izan ingurumenari buruz, izan oinarrizko zientzietan datozkigun aurrerapen erraldoien inguruan, oraintxe kuantikako ordenagailua laster estreinatuko da, ezta? Guzti horien inguruan beraien irakurketa baino kritikoa egiteko. Eta hori eskaini nahi diogu erabiltzaileari ere, norberak ere joan dadin testu inguru honetan, hori jasotzen, hausnarketak, irizpideak eta bar. Orduan, eraldaketa hortik etorri da, begirada gehiago gerturatzetik gizartera, eta hoxe, eta eduki freskoagoak, formatu berriak erantzi, eta aniztasun hori gehiago sakondu dugu hortan. Ohiko kazetaritzan, badago ere bai horre borroka bat, gezurrarekiko, egia ostearekiko, zientzia munduan ere jakina da hori ere, edabide honetan ere tartea izango du horren aurkako borrokak? Bai, nik usten dut etengabe egiten den borroka bat dela, etengabe egiten den bezala berdintasunaren aldekoa, eta hori horrelako balioetan guk nolabait, guk balioiek zeharkakotasunez lantzen ditugu eduki guztietan, Elhuyarrek berak sinisten duen balioak dira, eta ondorioz ez da aparte lantzen diren kontuak. Noiz bai gertaliteke, berariaz gai, baina guk hori saiatzen gara gure begiradetan, gure eduki eta testu guztietan, eskaintzen ditugun edukietan txertatzen, eta bai, hori ere izango dugu. Eta fidelizazioari dagokionez, hartzaileak edukiko du aukera Elhuyar zientzian harpidetzeko, edo pixkat nola funtzionatuko dunek? Bai, hor daude bi aukera, batetik daukagu, webgunean bertan buletin batera harpidetzeko aukera, helbide elektronikoa eskainita, astero jasotzeko aste horretan izan diren eduki nagusien laburpentxo bat, eta gero badaukagu esan bezala proiektuak badu bere papereko aldizkaria, ezta? Elhuyar aldizkaria ura 3 hilean behin argitaratzen da, eta hartara harpidetu nahi dutenek ere, webgunean bertan ikusiko dute harpidetzeko aukera, 28 euro dira urtean, 4 alde jasotzen dira, eta hor ere esan behar dut, sinisten degula, kontsumo molde azkar eta hori ez gain, badagola beste kontsumo mota bat ere, ezta? Patxaraz, papera, ikutuz, irakurri, eta horren alde eta oraindik guk horretan sinistu eta mantentzen dugun apostu bat da, ezta? Digitalak indarra handia hartu du gaur egungo gizartean, kontsumoa mugikorretatik eta egiten dugu batik bat, baina hainbat gaietan nahi izaten da, ezta? Patxara gehiagoz, gogoetak eta hausnarketak egiteko aukera eskaintzen dizuten bestelako eduki luzeagoak ere irakurri, eta hori paperean emango dugu. Xehetasun guzti hauekin gelditzen gara, Garazi Andonegi, Elhuyarreko Zientzia Unitateko koordinatzailea. Eskerrik asko, goiz honetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei.